Gaurkoan gerturatu gera Zelai Aristi Kulturetxeko esposizio areto nagusi hontara. Gaur gerturatu geren hortan 15. urte horrena, da urtengoa. 2007an inauguratu genuen kulturetxea, urriak 22an, etzi, larun batean ospatuko dira, ospatuko dira 15 urte horiek. Eta urte horrena dela eta ez dela, bertako zumarratar artistekin hainbat eta hainbat erakusketa egiteko intentzioz antolatu genuen programa mamitsua, baino erakusketa dagokionez bertako artisten aldeko apostu bat. Bertan margari izan dugu, margari bere akuarelak, bere bozeto horiek erakusgai ditu, eta bertan izan da eta esanguratsua dana da artista autodidakta bat izan dela. Inulako ezagupenik izan gabe, Bellas Artesetik pasatu zen, inulako gauza basikoenak eta ikasteko, baina autodidakta erabateko izan da, ez. Eta edadean sartutako pertsona dugu, zumarratarra bera, eta honekin ebai artista kutsu hori atera eta agerian geratu izan dena, ez. Eta horrekin ebai hasi izan dugu, erakusketa, eta hori kulturetxeko hall edo areto principal hortan dugu. A ver, yo he cosido toda la vida, porque mi oficio ha sido bordadora, pero por la noche, pues como un poquito de relax, cuando mis niños iban a la cama, bueno, ya cuando empecé a dibujar, ya más o menos ya estaban algunos fuera de casa. Y por las noches, era como un relax. Y me compraba las hojas ahí donde Gráficas Legazpi, y luego yo sacaba los dibujos. Así empecé con los dibujos de lápiz. Y luego he pintado mucha, acrílico. Hace 2 años hice esos vertidos también que son acrílicos, pero me resulta caro, me resulta muy sucio, mucha agua. Ya empezó a estar mi marido más enfermo y dije, voy a probar con la acuarela. Es barata, es cómoda, es sencilla, no necesita mucho espacio, tienes una caja y con aquella caja llenas todo. Y así empecé. Yo soy muy lectora, a ver, empezando de ahí, entonces tú me dices dónde está el museo tal y yo te lo digo dónde está, pero me tiraba mucho, no sé, hacer yo algo. Y bueno, pues dije, pues voy a cambiar a las acuarelas, pero tengo muchos cuadros en casa de meninas y de todo, que me gusta mucho hacer. Pero claro, me resulta muy caro ya los cuadros, los marcos. Y bueno, y ya pues empecé con mis acuarelas y ahora estoy encantada de la vida. Lo que más he hecho han sido siempre, he hecho muchas meninas. Solo he hecho un cuadro así muy especial que es Bob Marley, que le hice a mi hijo Alberto, y ese le tienen un gran aprecio en casa, porque la cara me salió de ese gesto que tiene así que enseña los dientitos un poco, bueno, divino. Y bueno, pues no sé, me resultan más fácil las flores, así de claro. Son vertidos, se hace la pintura con cola y luego se echa de esto que echan a los coches para que no se... como si sería aceite, un aceite lubricante, y lo pones todo en capas, en un vaso. Luego lo viertes sobre el cuadro, lo mueves y ello mismo forma esas figuras. Gero ere bai, kanpoan dugu, Jorge Bermejon erakustaldia, eta hori kale artista dugu, zumarratarra ere bai, hainbat eta bereren obrak hainbat lekutan erakusgai izan ditunak, Donostin, Frantzin, Iparralden, eta honekin batera ere bai aukera politia izan zen, ez? Urte horrena zalata bertan eta Zumarra gara, bere herrira gerturatzea, eta, bueno, daukana bere erakusketa eta bere obrak horiek, desigualdade horiek mahai gainean jarrita, immigrazioa dela eta ez dela kalean puri-purian daukagun gai baten inguruko erakusketak ditugu ikusgai. Eta, bueno, bukatzeko, Faustin Orbegozo fundazio pribatuaren eskutik izandako erakusketa montatua izan da, ez? Faustino Orbegozo Zumarragan 1995 geriatrikoa izan zala haren apostua eta alde izan genuen, eta arekin batera ere bai fundazio pribatuak urtetan errekopilatutako obra, artista esanguratsuen obra ikusgai daukagu. Hemen
selekzio aukera bat daukagu, pixkate salari egokituz, beraiek ala adostuta, kuadroak, enbergadurako kuadro handiak ditugu, eta bertan ebai esan bezala artista esanguratsu bertako, artista euskaldun asko dauzkagu, eta hoien tarteko atzekaldean dakoaten zumeta hau. Honekin batera ere bai, Bartzeloak dauzkagu, Ortiz Delgea ere bai, bertan erakusgai ditugu, Santos Inurrieta, bertan ere bai daukagu, Jose Barcelos aparte, Gaio Bidegain eta Alberto González erakusketa osatzen duten artistak ditugu. Garai bateko eta referentziak izan dira artistak izan ditugu, artista euskaldunak izan ditugu, eta honekin batera ere bai, zer nolako kalidadea daukagun 15. urte horren hau ospatzeko. Eta honekin batera ere bai, badaukagu, Faustino Orbegozoren inguruko beste ñabardura batzuk, ez? Berak bai bizi izan dako eta beraien egokitutako filma originalak dauzkagu, erakusgai vitrina batean jarrita, eta Alfonso XII insignia bat, eta hori ere bai berari emandakoa, garai baten berari emandakoa. Eta baita ere, erakus gela hontan sartuta ezkerreta, daukagu noiz 1977an Hijo Predilecto Zumarratar gisa izendatu izan zeneko pergamino originala eta kuadro originala ditugu ere bai. Esanguratxo izan zen, herriko seme gisa eta honekin batera ere bai, hainbat eta hainbat ekarpen izan zituela, arlo sozialean gehien bat, Faustino Orbegozo geriatrikoa bere eskutik sortua izan zalako, eta garai hartan jende dadetu eta gaixotasunak tarteko, elbarrituak tarteko, beraien egindako ekarpen hori goraipatzeko gaurkoan daukagu ikusgai bertan erakusketa hau. Guztiok gonbidatu, esan bezala, bai kale erakusketa hortan, baita margarik egoki jarri izan duen erakusketa, eta baita ere, Faustino Orbegozo fundazio pribatuaren ingurun dauzkaten bilduma hau ikusteko, bertan bai esanguratsuak eta referenteak izan zian autoreak ikusgai dauzkagulako.